Egun hon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi zierbenan gara gaurko honetan. Petronor banderaren 32. edizioa dugu. Abuztuko azken estropada jaun Andreok eta Kontxako lehiaren atarian. San Miguel Ligak gaur bandera klasiko bat du hemen Superpuertoan. Eta egia zan estropada eremu baitaren nahiko berezia. Haize ufada mamitsu batzuk iragarrita badaude. Momentu zalako indar berezirik ere ez dugu antzeman, baina egia da, 11etan, 10 lasaiago zegoela dena, eta orain pixka bat arrotzen ari dela, eta banderak ere ikusiko dituzue hortxe tantzan. Eta esan bezala, 17. jardunaldia, beste bi gero, Donostiako banderaren ostean, aurtengo ligari amaiera emateko, Bermeon eta gero Kolgante Zubipean, El Corte Inglés banderarekin emango zaio amaiera aurtengo San Miguel ligari. Ibon Gaztañazpi, eguerdion. Baita zurire, Mikel. Estropada mamitsua, gaurko hau, hori bai, estropada eremuari buruz, esan beharko dugu, hemengo dike berria direla, eta obra direla eta ez direla, badira aldaketa batzuk, eta bakoitzak bere kaletik egin beharko duela estropada, ez delako erretangulo garbi-garbia estropada eremua. Hori da, estropada eremua, ez da lauki zuzen bat, erronbo bada, eta horrek baldintzatuko du azken luzean, traineru bakoitza bere kaletik sartzera. Atzo, agurtzean, esan genuen, gogo handia geneukala, gaur hona etortzeko, hau hemen estropada, itxasoko estropada handiak ikusi ditugulako, eta ikusi besterik ez dago, ia olio putzu bat herrio dago, hemen itxasoa, ego haizea, eta alde horretatik, bero handia, itxas bera ere bai, oraintxe izan da, amaiketerritan, ura oraintxe hasiko da mugitzen, eta estropada eremua horrela egon da, askotan esaten dugun bezala, arraunlariek ia tira bestelanik ez dute izango, eta denak Kontxari begira, eta nik uste dut hori aldaketetan eta pixkat orain aztertu dugunean ikusi dugula. Halaxe da bai, ea zer dien Sara Gandara gure lankideak, klubetako ordezkariekin, Portualdetik hitz egiten, orain delegatuen armailan ere, hortxe izango dugu, protagonistekin hitz egiteko, eta zuei beste ikuspegi bat eskaintzeko, hori baita gure helburua, playoffari begira ere bai, kae bitik kae batera dagoen playoffari begira ere bai, erne, Sara gure lankidea, ea ze kontatzen digun. Egunon, Sara, zurea da hitza. Baita zure, Mikel, Ibon eta ikusentzuleak, bai, adi-adi begiratuko diogu, Hondarribian zer gertatuko denari, izan ere bertan, KE2 ligatik, KE1 ligara igotzeko leian dira traineruak, atzo San Pedrok errenta nahiko polita lortu zuen, 3 puntu eta 13 segundoko aldeak Castrorekiko, eta 12etan hasiko da bertan leia gaur hemen, zierbenan gaude, estropada eremu berezi honetan, ordezkarien armaia honetan badakizue gero ordezkari eta presidenten hitzak behar bezala ekarriko dizkizuegula, eta eguraldiari dagokionez, bero ikaragarria une honetan, are gehiago abisu horian gaude temperatura altuak direla eta 30 gradutik gorako temperaturak, sargori benetan, arraun egiteko baldintza gogorrak beraiz, naiz eta itsasoa bare egon, haize bolada batzuk ere baditugu, eta iragarpenak dio, galernak ere estanda ingo duela, baina hori gauean izango da, guri hemen behintzat ez digu harrapatuko, eta esandakoak, gero ordezkari eta presidenten iritziak eta hitzak ekarriko dizkizuegu, eta momentuz, hemen, denak pantaietara begira, estropada hau, noiz hasiko zain Mikel. Erki Basara, beste bingoz, gaur ere, Sarak, baten prezioan, bi datu zorta eman dizkigu. Bai, iragarpen ere bai. Arra mundukoak eta meteorologia ere bai. Ondo dago. Haizea, Miguel, ego haizea gauza bat, aztu zaio. Ego haizea ratxeatua dela, eta horrek baldintza dezakeela, eskotan estropada. Bai. Ez da izaten aire, jarraian putz egiten duen haize bat, baizik eta ratxean datorrena, eta argi, Iragarpena jarraitzen badugu, hemen momentuz behintzat olatuekin utxe egin dute, ez da? Hori da, olatua ia apena xerbait bai. Iragarrita zegoen, ia metroko olatua. Ez dago. Eta ez irtera puntuan, kanpoko balizetan ere ez, Superpuerto barruko estropada eremua duzu hau, eta egia esan gaur ez dugu ez olaturik, eta hemen oso estropada ikusgarria jarraitu izan ditugu, olatu eguna tokatu izan denean. Hemen harritzeko modukoak, eta orduan hemengo eskolera harri gurtzi hauek baldintzatzen zutenean estropada eremua eta laugarren luzean
bueno, kale batetik bestera jotzeko aukera zutenean, hemen harrigarria ikusten ditugu. Garai batean, Mikel, gainera, bi jardunaldietara jokatzen zen, estropada hau. Entrenamentu tokia ere bai, oso egokia, inguruko klu asko, onuntza. Hori da, Gipuzkoan askok eta askok Donostira jotzen duten bezala, hemen bizkaitar askok, zer esanik ez ezkerraldeko eta abra inguruko kluek, ona etortzen dira. Bueno, bizkor sailkapena errepasatu behar dugu ba, Hondarribiak 184 puntu, 12 jardunaldi irabazita, eta hori hortxe dute ba, eskura hurbil guztira Kastrok 13 jardunalditan garaipena lortu zituen 2009an, 12 bandera, Hondarribik ere aurten jardunaldiak 12, baina Zarauzko Ikurriñan 2 jardunalditan bandera bakarra izan da, bat gutxiago, baina hor dago errenta eta gero 19 puntu bigarrenari, hori 3. 154rekin, Kaiku 129rekin, Orezko txandan lauak, eta Tiran, San Juan Cabo eta San Pedro oso burruka politak eskaintzen azken aste hauetan bigarren txandan, lehenengoan berehala hasiko den txandan Astillero, Zierbena, Portugalete eta San Bertolameu. Patroien zelkapenea ere iztutu da pixka bat, Kaixa sarian, Irakoitz Etxeberria lidertzan da 17 punturekin, baina Gorka Aranberri Gatzo 3 bildu zituen eta 16 ditu orain zelkapenean. Ormazabaleta Endika Perez San Juan Darra jarraian, gero Zurinaga Munarriz Alfonso Díaz eta Castanedo eta Gomez Kantabriarrak. Astear da Jaun Andreok lehenengo txanda, lehen kaletik San Bertolameu, bigarrenetik Portugalete, 3. Astillero eta 4. Etxeko trainerua, Zierbena Arraun elkarteko mutilen trainerua. Hor lehioan ikusten dituzue, epaimaiko kideak. Baldintza paregabeak, Arraunerako, Ez dute, arazorik lasai daude. Patroiek ez da txakartu eta... Aizea bai, baina gehiegi ere ez, orain, irtera une honetan. 9-10 kilometroko aizea, bandera txuria gora. Erne, bandera gorria, bai! Horentxe. Ekin diote balanari, zuzen, atzerapenik gabe. Eta esan dezagun, San Bertolameuko entzat, gaurkoa dela, ligari agurrezateko eguna, ligari eta denboraldiari. Aste honetan iragarri bai dute, naiz eta eskubidea izan, Donostiako zailkatze saioan, erlojupekoan, ez aritzea erabaki dutela. Dirua dela, bidaiak, egoera psikologikoa, datorren urterako atxeden hartu eta indarrak gorde, dena. Hor dira, Enrique Lópezen mutilak, Jakobo Gaio patroilanetan, Igon. Gaur hoi baino aldaketa gehiago egin ditu, gaur 4 aldaketa egin ditu, batetik aurregalaria, gaur Gonzalo Santome dugu, Rankari, Baborrean Damian Alonso sartu du Kike Lópezek, eta estriborrean berriz Santiago Otero espaldan, eta Mazei, 3. tostan, nik uste dut guztiei estropadak emateko, eta abuztuan aldaketak gehiegi ez ditu egin, Kikek, gaur bai. Datorren urteari begira lanean aspaldi danik. Ez da, seinale txarra, atzo iragarri genuen, López bera ere entrenatzen hasia dela, kilo batzuk kenduta eta datorren urterako forman jartzeko helburuarekin. Hemen Portugalete, atzo oso ongi aritu zen koadrilla. Urteko estropadarik onena segura eski, atzo egin zuen, atzoko erlojupekoan, emaitza ona eta itxura bikaina, eta gaur, Angel Gomezek aldaketa bakarra egin du, Mikel. Lander Mugarra 5. tosta estriborrean da, eta Arkaitz Olazar kanpoan da, eta patroia ere aldatu du. Atzo Mantzemon geneukan, atzeko txopan, gaur Lur Uribarren, eta 2. egunez jarraian, Unai Biltxez, azken orduan etorrien arraunlaria, Babor espaldan. Hemen San Jose 15. Astillero, Dani Perez Galiziarrak prestatutako taldea, Castanedo, patroilaneta. 6 aldaketa eginda, Baborrean Carlos Diez, Garzia eta Costa sartu ditu, baina gainerako 3 mutilak ere mugita beraz. Baborrean, atzoko tostetatik inor ez dago eta estriborrean, 3 aldaketa egin ditu, Victor Manuel Fernández 3. tostan, Adrián Mirabon Malagarra 5. eta espaldan, Duran, atzo itxura kaskar samarra eman da, Astillerok eta sailkapen estropadari begira, baka arantzori atera nahiko dute. Astillero eta Zierbena buruan ikusten duzuenez, parean eta 4 segunduko atzerapenarekin Portu, 5 segundu galduta jadanik San Bertolameu eta 2 minutu terdiko lana eginda. Eta hemen Zierbena etxeko arraun elkartea, badakizue txanda honetan ari direnentzat, gaur bukatzen dela liga, erregularra, gero playoffean izango da Portugalete, bi hauentzat, 8. eta 9. diren Astillero eta Zierbenarentzat
ligako lanak gaur bertan bukatuko dira, eta maila matematikoki San Bertolameuk galdua du iaden. Zierbenak gaur, lau aldaketa egin ditu. Biba horrean, Rios eta Tragan, Arraunerako diga, eta estriborrean berriz, Ricardo Lamadrid, eta Asier Hernández hartu dira, eta horretarako, Iker Pascual eta Alejandro Rodríguez mugitu ditu, toztan patroia ere aldatu du. Atzo Jimeno izan genuen, eta gaur berriz, Vicente Carpintero etxeko estropadan. Eta izea gora, 18-19, hegoaldetik putz egiten, goazen Juan Zunzunegi, Zierbenako arraunlari eta entenatzaileak esandakoa pantailetara ekartzen. Sí, es la última para nosotros y aún encima coincide que es la de casa. En Liga hace ya un tiempo no nos jugamos, no tenemos problemas con el descenso ni tenemos opciones de meternos entre los 8 primeros, pues intentaremos acabar con buen sabor de boca y ir a por la tanda y que se levante después todo lo que pueda. Pero sí, un poco la cabeza está en el jueves y algunos equipos ayer, otros hoy, pues jugarán un poquito a guardar algo, sobre todo los que lo tienen más o menos seguro, a no ser que fallen, no estarán a lo mejor tan preocupados, pero los que podemos estar por el medio sí que estamos pensando un poco más en el juego. Zunzunegiren hitzak eta astillero, Zierbena astillero, hortxe dago leia, haizea agertu zaigu. Bai, haizea bai, eta hemen askotan pixtak eta ikusmena nola engainatzen duen. Gu hemen gozo gaude, baina hor mugimento pixkat bada. Begira oraintxe, San Jose Amabosgarrena, hor saltoka, ez da aparteko itxasorik, baina leuna ere ez da, Hor mugimendu pixkat bada, eta urra zala ikusten da nola dagoen, mugitu eta haizearen eraginez. Haize olatua. Ea ba. Lehenbiziko bi kaletatik, atzera. 4:29. Eta olatuko eskorra ere bai hor, Hor ematen du zerbait. Bai, jotzeko modukoa, bai. Portu Laura. Begira astillero. Sortzira San Bertolameu. Ea ba orain, maniobra ostean astillero Zierbenari bat. Portugalete 4-bostera, eta San Bertolameu ari da segundua galtzen, 10, jadani. Metroko olaturik ez, Mikel, ez da gutxiagorik ere, metroredik olatuko eskorra eta poparean jotzeko modukoa bada hor, Orain, haizean, metro erdi bat, horitxe izango da hor dagoena, eta orain, onuntzako bigarren da laugarren luzean, olatu alde, eta haizea kontra. Portu berriro ere, Atzerago ibili da, 4 segundura da orain, Portu. Beno, azken estropada izango da San Bertolameu Galiziarrentzat, Juan Alberto Meira, buenos días. Buenos días. Bueno, última regata, decía, ¿no? Sí, ya hablamos ayer de las posibilidades, hoy intentamos hacer una regata con honor, terminar bien y quedarnos con todas las cosas positivas a lo largo de estas 17 regatas y que creo que fueron bastantes, teniendo presente que lo vamos a intentar para el año que viene. Cosas muy positivas, Quique López sigue en el equipo el año que viene, el objetivo volver cuanto antes a la Liga San Miguel. Sí, lo primero que hicimos fue llegar a un acuerdo con Quique y proponerlo a los remeros y tal, y entonces buscar ese plus que nos faltó este año para mantenerlos, para que el año que viene en la Liga Gallega podamos dar un paso importante y volver a intentarlo otra vez. Día de despedida por completo, porque no venís a la Concha. Sí, completo total. Los chicos ya hoy van a disfrutar hoy, intentan que la prueba sea lo más importante para ellos y que deje un buen sabor de boca, sobre todo a la afición y en ellos mismos. Y agradecer toda la colaboración, sobre todo de la afición, de nuestros colaboradores y demás a lo largo de esta temporada. Buen viaje de vuelta y suerte. Vale, gracias. Ea ba, lehen bailen ikusten ditugun hemen berriz ere Meirakoak, San Bertolameuko traineruko partaideak. Ondo datoz, Mikel, Bai, eta estropa oso polita ari gara ikusten, Portugalete ere atzetik aurrera, eta Zierben ari da sufritzen, esan daitekea egian lehen eta bigarren kaletik hor badutela abantaila txoren bat, ikusita San Bertolameu segundoren bat errekuperatu dela eta Portu ere ondo ari dela. Hori da, lehen kolpean irakurketa erreza hori izan daiteke, lehen biziko pikaletatik asko galdu dute, bai Portuk, bai Meirak, eta buelta eman, eta iak bestea gaina datoz. Alderantziz, eta Zierbenak asko galdu du bigarren luze honetan. Hor beste kontu bat, gaur esan bezala estropa eremua errektangulara da, ikeragarri engainatzen du arraunlariarentzat, orain
San Bertolameu edo Portugaleteko mutilek, esate baterako, Astilero pare samarrean ikusten dituzte, baina 4 segundu atzetik doaz. Playoff aipatuta, gogora dezagun Portugaleteren aurkariak, San Bertolameu jetxietak edo 11. tokian Portugalete, eta aurkariak Getaria eta Zumaia izango dira, bi euskaldun, KE Ligan itxaropen handia zituzten, besteak beste Pedreñakoek, baina ez dute gaitasunik izan hor sartzeko, eta Galiziatik Amegrobe eta Mugardoz, Amegrobe Ogrobekoa, Arusa itxasadarreko klasiko bat, eta Mugardoz alderantziz goikaldetik datorrena, Ferrolgo itxasadarretik, eta behar bada haize berria, baita ere ligari begira, ez dute lehenengo aldia gainera playoffean, eta klub bat hola bizpairu aldiz hor sartzen denean, da fitxak eta aipagarriren bat egiten duenean esperientzia duena eta bar, zerbaiten bila doa. Borondatea agertzen du, eta esan dezagun, aurten Mugardozen, Luis Pazos, ari dela arraunean, eta playoffean hortxe izango durura, eta bestetik, aipatu nahi nuke, Getaria aipatuta, azte honetan Amilibiaren ontzi berri batekin, azken modeloarekin, ari dela lanean, ez dakigu, horrekin egongo den, edo horrekin lehiatuko den edo ez, baina hori esek nobedadeak. Luis Pazos 1978an jaiotako gizazenea. Hori da. Ez da nekatzen, Hori arraunlaria. Ez da nekatzen. Eta ipadezagun, Galiziako ligako 3. ere, Ares izan dela, eta hau ere, iparraldekoa dela. Ares eta Betanzozeko itxasadarra da, Oruñatik gora, gero Ferrol. Eta, bueno, hegoaldekoak gehiago ibili dira, San Miguel Ligan, baina ematen du, goikoak ere ari direla hurbiltzen, eta horrek balio ematen dio baita ere San Miguel Ligari. Besteak beste, hango itxasuak ere, ez dira Rias Baixasak bezalakoak, mugituagoak, eta Portu estropadan, Bai. Portu estropadan. Lan erditan, Astillero dugu aurretik. Baina, Zierbena eta Portu hortxe burruka. Astillero, ziaboa, Zabaletik bezala. 9:56 Astillerorentzat, 10:00 Portugalete eta Zierbenarentzat, eta San Bertolameu orain ari da, eta kostatzen ari zaio gainera berriro abiadura ematea ontziari. 10:07 San Bertolameurentzat, maniobra ostean Astillerok Zierbenari 3, Portugaleteri 4, San Bertolameuri 10. Horain zaindu beharrekoa, ia zer gertatzen den lehenbiziko eta bigarren kaleetan, Portugalete eta San Bertolameurekin. Lehen asko galdu dute, lehenbiziko luzean. Etorreran, hainbeste ez. Eta gero nabarmen, hemen baldintza hona daude, barruan, baina Zierbenako abrako mole hori libratzen dutenean, horran lan gehiago izango dute, Beno, eta hemen Zierbenako presidente daukat, Herrerias jauna, egunon. Egunon. Bueno, última regata para vosotros también, y qué mejor forma de despedir esta Liga San Miguel que en casa, ¿no? Sí, bueno, quizás igual lo mejor fuera, porque menos nervios, menos trabajo, menos todo, pero bueno, nos ha tocado caer este año en casa, pues al final, pues bien. Esto te iba a preguntar, ¿qué tal han ido los preparativos? Bueno, bien, va. Un poco costoso, pero bien, porque al final es mucho trabajo, pero bueno, bien, vamos a estar a ver si nos acompaña el tiempo, terminamos bien el día y lo sale a 32 edición, pues ya queremos con una regata bonita y la organización que sea perfecta. Hablábamos con Zunzunegui antes de comenzar la regata, con los objetivos en esta liga más que cumplidos con respecto a la salvación, hoy a dar la mejor versión. Bueno, sí, es rara la intención, pero bueno, no parece que van saliendo las cosas como él pensaba, no sé, parece ser que Astillero y Portugalete iban delante nuestro, no sé ahora exactamente cómo vamos, pero bueno, iban ahí la pelea, a ver lo que pasa al final de regata. A ver qué pasa hoy y a ver qué pasa el jueves también, ¿verdad? Sí, el jueves ya, bueno, es otro cantar. El jueves ya es otra cosa que, bueno, si las cosas nos salen bien, igual tenemos suerte y podemos entrar, pero es un poco difícil. Pero bueno, la esperanza siempre hay que tenerla y a ver cómo sale. Veremos, gracias, suerte. Herrerias jaunaren azalpenak, Portugaleterekin da lehian hemen, eta Astillero traineru pare bateko errenta hartuta. Kantabriarentzat ere, esan behar da, demoraldia Astillerori dagokionez, ondo doala, baina orotara ikusirik joan zen urtean nolako hondamendia bizi izan zuen
Kantabriako tostako arraunketak, gauzak ez dira zuzendu, batetik Pedreña beste urtebetez izango da Ligaren lehen multzoan, eta Castrok gaur ikusi egin beharko da, ze gertatzen den Hondarribian playoffean, baina atzo pekatu handi xamarra egin zuen, ez bakarrik San Pedro be aurretik izan zelako, baizik eta 13 segunduko tartea ere galdu zuelako, eta Castrorentzat demoraldia nola joan den ikusita, eta aurkariak nolabait bigarren ontziak izan direla, Hondarribi B eta San Pedro B, ia ematezun egin beharreko lana zela igoera lortzea, eta hemen oparitu ez dute zer oparitzen. Horrek esan nahi du beste, arrauna ez dela matematika, Kantabriarrak aipatuta, Miguel, eta Castro beste urte beten gaur erremediatzez badu, hor jarraitu beharko du, eta Pedreña ere, beraiek uste baino, gutxiago ibili dira. Eta Astileroren inguruan, esango nuke, gaur, ez dela atzoko Astilero, gaurko hau, atzo oso kaskarra ibili ziren, gaur beste Astilero bat ikusten ari gara. Dagoeneko, itxasoan dira, itxasoan edo zikinunean, lau traineruak, eta laurak bere kaletak. Zamerto Lameuka asko galdu du, Lan erditan 10 ziren, orain 17, hor dute hauek, zuloa, konpondu beharreko lanak, neguan, entrenamentu onak, eta planifikazio on bat, kuadrilla sendotu, eta gero hori apatioak, kuadrillan hor askotan bi hiru mutil duenak, alegia indarra dutenak kartzea behar du. Bestela, trainerua mugitzeko, teknika bai, ondo jartzea bai, neurriak, gauza asko egin behar dira, ondo ibiltzeko, baina gero hor gaia behar da. Eta ikusten da, hor falta dela. Eta hor beste ikusten ari garena da, hor kanpoan, lehen ere katamarenetik hartuak erudian garbi ikusi dugu, hor haundirik, espalkari gabe doaz, baina mugimentua dela, ez dela barruko hau, estropadaren berdinean bizati, zeharo ezberdin, begira. Hor, dantzan, zanbuluka da lontzi hori. Astillerok errenta badu, bi traineru, eta Portugalete eusten ari da, eta Portugaletekoen buruan zera izango da. Bigarren luzean bezain ongi moldatzen baldin bagara azkenengoan, agian Zierbenaren aurretik bukatuko dugu. Hori da, Zierbenari aurre hartzea, begira, zema zabaldu den Astillero, hor haizea dezentekoa dago, Haizea dezentekoa dago. Astillero galduko du, segundoren bat edo beste. Begira, Zierbena 6, Portuz aspira. 14 eta 48ko erreferentzia Astillerok. Hemen da San Bertolameu. Ikusten dugun bestea, Mikel, hor olatuak ezin dute estropada ere murik gurutzatu, baina laugarren kaletik lehenbizikora markatzen duela. Orduan, bakarren batek akaso, joko du, nik uste dut baborrera, gero bukaeran, ez dakit bere kalearen baitan, olatu aprobetxatu nahian, edo ea mugimenduak orain barruak. Portugalete, jadanik Zierbenaren aurretik da. Lehen ere hauxe gertatu da. Ziaboga egin eta tak olatua. Hori da. Orain Portugaletek nik uste dut egin behar duela da lehiatu. Batez ere playoffean ondo egoteko, lehiatzen, ikasi edo lehiatzen zaildu egin behar du. Talde horrek, ez dauka zer ikusirik, abuztu erdialdean, abuztu hasieran ikusi genuen jarrilerak eta gaurko honek. Orduan, Meirarekin, Samertolamerekin borrokantzen da, begira, nun onden, gaur. Pausu bat eman dute, eta momentu egokian, Ibon. Bai, momentu ezin egokiagoan, gainera. Aitor Uribarri, jarrilera, egunon. Egunon bai. Beno, atzoko estropada ona bai, eta gaurkoa ere bai. Bai, oso pozik gaude asteburu honetan bai. Borrokan, Zierbenarekin, bigarren postu horretarako gaurko azken estropadan, ez da? Bai, azken minutu arte egongo dara borrukatzen Zierbenarekin, ia lortzen badugu helburu hori. Esan ari gara, gaur despedia eguna da, lau traineru elkarteentzat, zeuek ja playoffean pentsatzen, ez da? Bai, gu playoff pentsatzen ez gaur. Hile bat, ari gara pentsatzen playoffan. Aste honetan ari gara prestatzen playoffa, karga asko lan egiten eta erresultatu hau guretzat sorpresa handia esaten dira. Playoffa bakarrik ez eta Kontxako sailkapen estropada ere bai. Kontxa ez da helburu, Kontxa ametsa da eta guretzat ametsa oso politak dira, baina ez dira posible, ez dira posible sartzea zazpi honetenan. Eta horregaitik joango gara ilusioz beterik, baina posibilitate gutxi. Ia ametsa egitate bihurtzen den, eskerrik asko sorteo. Agur, eskerrik asko zuei. Begira non geratu den Zierbena orain, 8 segunduko atzerapenarekin, da nola hurbildu den Portugalete.
Portugalete azken ziabogan, Astilleroren gandik 7 zen, eta orain 4-5. Berriro ere, bigarren luzean, egin duena laugarren luzean errepikatzen ari da, eta nik uste dut, gero urrengo txandei begira, hori oso esanguratsua dela. Eta ez da, begira nora doan Lur, ez aldu baborrera jo, ark. Iruditu egiten zait, Pixka bat baborrera jo duela. Oin behar bada bai. Gero olatu aprobetsatzen nahian bukaeran, Etorri eginda, eta hori da. Astillero agintzen ari da txanda honetan, eta karate presidentarekin gaude hemen, egunon. Hola, buenos días. Bueno, ¿cómo estás viendo esta última regata de Astillero? Bueno, pues la despedida de la temporada ha sido, como no podía ser de otra manera, muy satisfactoria y hoy la regata la están haciendo muy bien. ¿Qué te parece este campo de regateo? Bien, me gusta, se ve bien, el público lo ve cómodo y creo que es bastante igual. No parece que haya muchas diferencias de calle a calle. Aquí cambiará si se levanta el viento o no, y si fuese un día de oleaje, pues también cambiaría, claro. Estáis pensando en la Concha, ¿no? Llevamos pensando en ello ya bastantes días. Estos son regatas ya de preparación para ese día y esperemos que llegaran en mejores circunstancias y dar lo que en sí tiene este equipo, que creo que tiene mucho para dar. Mucha suerte para Astillero, gracias. Muchas gracias a vosotros. Karate jauna, itxaropentsu, alai, eta Portugalete hor kokatu daba, 4 segundura. Gero, bigarren txandan, San Juan eta San Pedro izango dira lehen bi kaletatik, Orezko txandan Hondarribia lehenengotik, Orio bigarrenetik, 3. Urdaibai, 4. Kaiku, seguru entenatzaileak ari direla jadanik. Ondorioak ateratzen. Askok eta askok, batzuk behintzat badakigu, telebista eramaten dutela, bertan ikusteko zer gertatzen den aurreko txaketan, eta txandetan gauza asko ikusten dira, Olako txandetan, oraintxe Astillero gune bikaina, Portugalete galtzen, segundu galdu ditu orain, Portugalete minutu erdi batean. Eta argi, Portu eta Zierbenaren artean zer gertatzen den, Azken hitza ez dute esan oraindik, Zierbenakoak orain urleun hauetan, aprobetxatzen ari dira hurbiltzeko. Haizea kontra oraindik, txampa ikeragarriko gorra egingo zaie, azkeneko txampa. Astillerorentzat Petronor banderari dagokion lehen txanda hau. Bigarren posturako lehian Portugalete eta Zierbena, eta 20 segunduko atzerapenarekin Galiziako San Bertolameu. Eutxe ingo dio Portu. Portu bera aurretik. Aurretik lehen tokian Astillero, Portu bigarren, Zierbena 3, bai! Bere kaletik guztiak. Astillerok 20 eta 10. Eldu dio bigarren postuari Portugaletek, justu baina aurretik. Eta 3. Zierbena. Eunenekoak izan dira bien arte. Eta hemen dato. Orain, demoraldiko azken paladak San Bertolameurentzat. 20, 10, Astilleroren demora. Portugaletek, ia 5 segundu gehiago, 20 eta 15, euneneko batzuk dantzan. Eta Portugalete eta Zierbenaren arteko diferentzia, momentuz 11 eunen besterik ez, baina garbi jarrileraren alde. San Bertolameu 4, 20 eta 32ko denbora. Hauxe da, jaun Andreok, lehenengo txandak eman diguna hemen Superportoko uretan. Petronor banderaren 32. edizioa dugu jokoan. Iragarkien ostean bigarren txanda, lehen kaletik San Juan, bigarrenetik San Pedro, 3. Tiran, 4. Cabo. Agur bero bat berriro, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Zierbenan gara, jaun Andreok, Petronor banderaren 32. edizioa hemen jokoan. Astillero izan da azkarrena lehenengo txandan. Hor dituzu edemorak, 20, 10, 19. Zuzenketa denak eginda gero, bide ongi aztertu eta finixarekin finkatuta. Portugaleteri 4 eta 92, Zierbenari 5-0 azkenean. 12 eunen. 12 eunen, eta zorrotz. Lehen biziko eurak ez du gaur ere, Miguel, Urruti San Bertolameu, 20 eta 12. Eta astear da, bigarren txanda, ontziak ari dira. Hurbiltzen balizetara, epaileen agindutara bokatzeko. Presari gabe hori bai, lasai. Bera handia egiten duela eta giro dago ongi gordetzen. Begiramen ari gara ikusten, lehen txandaren amaiera. Astillero. Banderak erorita, Garbi, bai. Hemen. Aizeak utzi aldi horrentxe. Bai, baina hemen ez.
Garbi, horiak aurretik, Portugaletekoak, eta gero Zierbena, etxeko traineru. Ez dago zalantzariko. Ea ba, San Juan lehen kaletik arituko da, bigarrenetik San Pedro, hirugarrenetik Tiran, laugarrenetik Kabo. Gogoratu, sailkapen nagusian, San Pedro pixka bat urrutiago da, baina 4 puntutan direla, 5. tokirako lehian, Tiran, San Juan eta Kabo. Tiranek 115, San Juanek 113, Kabok 111, gero San Pedro 104. Eta hemen, sailkapen nagusirako postu horiek jokoan daude, atzo ere aipatu genuen hau, eta baita ere, klub hauetako parteide guztiek badakite Donostiako banderari begira, 2 posturen bueltan, 12 erdi bat gonbidatu badirela, estropada horretan, Ibon. Hori da, eta beraiek 4 hauek tartean izango dira. Horrezko txandako laurak printzipioz jotzen ditugu hauen gainetik, eta nik uste dut koltsoia lastaria badutela, baina hauek erabat, helburua ostegunean jarrita, baina gaur lehiatu egin behar da, eta gaurko estropada baliatu daiteke, gauza probatzeko, ikusteko, eta beti ere hobea izaten da aurre hartzea. Konfidantza ematen dut, haundi horrek. San Pedro eta Tiran, nik uste dute sasoi bete-betean daudela. San Pedro oso animatuta, baldarekin hitz pare bat egin ditut gaur, estropadatarian da posik. Niretzat animatuta eta... denboraldiko unerik gozoenean, San Pedro netzako. Oso ondo helduko direla Donostiako lehiara. Tiran ere bai, Tiran ondo dago. Klubetako ordezkariak erne, eta ikusten duzue, estafeko denak hor, lehiak eta batzordekoak eta epaileak, bandera txuria epaileak, lehorretik. San Juan era bat estriborrera enfilatuta, era bat. Erne bat bandera gorria, bai! Badoaz Jaun Andreo! Ea ba, lehenengo txanda honetan nola moldatzen dire. Eta urte osoan zehar, lau traineru hauen artean, San Pedro izan da irteran, azkarrena. 2. 3. minuturako, branka erakusten du. 20. Gora berari gabeko irteera, lauak gogor lanean, eta San Juanek branka aurretik duela, adierazten digu pantailako tatutzortak. Geure begiekin ikusita, antzematen da San Pedro ere hor dela, branka, baina estropada ere mua berezia da, kokalekua, katamaranan non dagoen, irudia nola hartzen duzun, da dena zaindu behar. Guazen aurkezpenekin ba, Ibon? Hori da, San Juanek gaur 5 arraunlari eta patroia aldatu ditu. Eta lanerako, Lander del Rio, Xabi Zabala eta Igor González, eta Zigorrean sartu dituenak, eta Baborrean berriz, Arraraz, eta ugarte baina, ikusten duguna da, anketik, Kabi Bedia dugula. Zerrendetan ez dute, hori izan. Lehen hau ederrenean da anketik, asko ibilitakoa. Aurten San Juanen ez du ikusi, ederreneakoa. Bietan anketik eta kontraketik ere bai, eta ofizioa oso ondo ezautu. Noiz espalda, baina batez ere kontranketik eta anketik ibilitako mutila. Eta patroia ere aldatu du gaur Joseba Fernandez. Hemen San Pedro Tarrak, baldaren mutilak, eta San Juan da San Pedro, estropada buruan, Tiran 2 segundura, Kabo 3, eta 3 aldaketa gaur San Pedron, eta Josean Olaskoaga barruan, Ibon. Hori da, Baborrean 2 aldaketa egin ditu, Josean Olaskoaga 4. tostan da, eta Ioritz Etxeberria mazta tostan, eta kanpoan Jon Olazagazti geratu da, eta Borja Martin, eta estriborrean berriz, Inigo Loiz lanerako, eta Joa Ignacio Rodríguez gaur, estropada lehorretik ikusten. Oso polita. Bai, begira brankak, segidan. Horrolatuak oraindik, ez die kalterik egiten. Irudi polita, eta 2 minutuko lan eginda gero, beste bitxikeri bat, aurreko txandakoak, Astillero eta Zierbena, oraingo San Juan da San Pedro baino, segundo pare bat bizkorrago. Tiran, begira. Hori horrek esan nahi du orain haize gutxiago dagoela. Haize alde izan dute eta haiek airean joan dira lehenbiziko luzean, hauek haize gutxiago. Tiran, gaur kanbadozek, hoi baino aldaketa gutxiago egin ditu, 3 aldaketa. Baborrean, 4. tostan, David Luzkino sartu eta estriborrean, Roberto Carlos Costas, mutilindartxua, 3. tostan, hor estriborrean bixirak indoan hori, eta Kevin González, estriborrankean. Tomas Casas, nik uste dut, bera jokatuko duela, ostogunean, Donostian, bera barrutu.
Dagoeneko itxasuan dira, Tiran, San Pedro ere segundo batera, Kabo ere hurbildu da, 2 segundutan lau trainerua. Baina orain, hor arraunketa egokitu egin beharko dute itxasoko baldintza horietara. Eta hemen Kabo, Gustavo Vázquezen taldea, eta lau aldaketa eta dantza pixkat ere bai. Hori da. Artean. Lau aldaketa egin ditu, Mario Brion, Ramon Blanco eta Ernesto Triñanes, gaur lanerako, estriborrean sartu dituenak. Iago Dabilak, atzo, espalda estriborrean jokatu zuen, eta gaur, babor espaldan jokatu du. Mutil bera, estriborretik eta baborretik, urre gorria hori, entrenatzailearentzat. Eta Muniz, veteranoa ere, hirugarren tostan da. Eta hor ikusi dugu Alfonso Díaz Patroia, itxasoan eta lan gehiagirekin ez, baina lan pixkatekin bai. Tiran eta San Juan hor, egurrean buruan orain Galiziarrak, eta hain zuzen, Galiziaren arraunlari eta entrenatzailea den Jose Angel Kanbadosen hitzak ekarriko ditugu zuen telebistetan. Pues la planteamos como siempre prácticamente, ir a ganar, pero sabemos que hay equipos mucho más fuertes y nosotros lo que tenemos que hacer es intentar no fallar en nada. Si somos capaces de no fallar y somos capaces de llevar nuestra remada, pues puede salir algo bueno. Si no somos capaces de remar como queremos, nada que falles, se te cuelan muchos equipos. Pues ilusión mucha y esperanza también bastante. Ahora que nos acompaña un poquito la suerte también y nada, intentar hacer las cosas como sabemos o como creemos que las estamos haciendo bien y sin presión y sin contra. Lau eta berrogei Tiranek, estropadaren buruan dira, Kanbadosen mutilak, baina San Juan ere hortxe hurbil, maniobra ostean San Pedro bira eta Kabo irura. 3 segundutan lau. Hori da, San Juanek ziagoa bikaina egin du, eta iruditzen zait, San Pedro justu kontrakoa. Gainerako traineruei, baina gehiago kostatu zaiola Libiari hortik ateratzea. Baina, Tiran eta San Juan, txandako bi azkarrenak, astillero eta zirbena baino, zerbait motelago. Ea orain. Hori da, haize gutxiago izan dute, lehenbiziko txandakoek haizea alde izan dute, onuntzako eta orain etortzeko. Haizeak utzi egin du, nabarmen hemen ikusi dezakegu, bandera nola erorita dauden, baina ikusi dut bigarren luzio honetan, orain bai, tartea zabalduko dute. San Juan, Tiran, San Juan. Begira, hemen. San Pedro eta Kabo, Laura Ibon. Bai, nola antzematen den, bi arraun estilo, zeharo edo ezberdinak, non bukatzen duten, arrosek, bular parean pixka bat ekarrita, eta Tiranekoek berriz, aurten David Alvarezek Malagan izan zigun, Mikel, luzeago ari gaitu, gehiago bukatzen eta nola ekartzen duten, arrauna kostaura gehiago. Hala ere, lau traineruak 4 segundoko tartean dira, Kabo ari da markatzen orain denborarik okerrena, Joaquín Rodríguez, buenos días. Hola, buenos días. Bueno, ¿cómo ves esta regata? Bueno, a ver, por ahora se ve bastante bien. Estamos en nuestro margen, 4 o 5 segundos de la cabeza. Ya veremos cómo terminamos. Y a tiro de piedra, esa 5ª posición en la clasificación general, también para Cabo puede ser una realidad. Sí, en cualquier momento un fallo de cualquiera puede suponer un paso al 5º o un paso al 8º. Estamos todos ahí en 4 o 5 puntos como máximo. Joaquín, ¿cómo vais a hacer? ¿Vais a volver a Galicia y vais a volver el jueves o cuál es vuestro plan de viaje? Viaje, ida y vuelta. Y esperemos quedar aquí el fin de semana entero. Pues esperemos. Mucha suerte para Cabo, gracias. Muchas gracias a vosotros. No pentsatuta, eta erantzuna ere zehatza. Bai. Orain joan etorria, baina gero gelditzeko asmoarekin, Kabo, iruditzen zait, orain behintzat, ez dagoela denboraldi gaunerik onenean edo azkenaldiko Kabo baino Kabo hobea ikusi genuela, uztailean eta bar, auskalo, Gustavo zertan ari den, probatzen edo ikusten edo abek gero askotan ikusi ditugu, Donostian eta agerraldi bikainak izan dituzte. 6 segundo, eta San Pedro ere geratzen. Gaur laugarren kaletik ari da gainera Kabo, eta ikusi dugu aurrez laugarren kaletik zierbenak lanak izan dituela. Nik aukeran jarrita gaur, lehenbiziko biak nahi, lehenbiziko eta bigarrengo. Begira orain ere, San Pedro bostera, Kabo 6ra, eta Ziaboga garaian tartea oso txikia zen. Orain alderantziz haunditu egin. Eta San Pedro ere geratzen, eta iruditzen zait gaur, gerra parteko bat Tiranek eta San Juanek izango dutela. Eta meritua du Tiranek, 3. kaletik, hortzak erakusten
ibili dela metro askotan orain, luze honetan ere bai. San Juan, tiran San Juan. Argibili lankideak albistea daukagu Hondarribitik. Castrok markatu du denborarik onena 20 eta 29. 20 eta 52 San Pedro Tarra, atzoko garaileak. Beraz, 3 puntu gaur Castroentzat, atzo 2, aldrebes San Pedro Tarrak, eta beraz, segundoek erabakiko dute, ezta? Bueno, erresa da, ipini kalkuladora martxan. San Pedrok ez, Castrok bai. 5 puntu beraz bientzat, gero elantxo be. Eunenekotan, ea zenbaki zehatz hori lortzen duzun, Sara. Atzoko errenta, eta gaur nola eman dion buelta Castrok, zenbat segundotan, eta batuketan zein den nagusi argi dago, 5 punturekin direla biak, baina segundotan dagoela hor playoff hori. Begira San Juan, hor olatu koskorra bai, olatu oso txikoa, baina asko laguntzen duena, asko laguntzen duen olatu egia bukaera arte. Kontrario txarra gaur, Tiranek, San Juanek barkatu. Tiranek ere bai, San Juandarekin oso ondo bukatzen duten bitalde dira, eta ikusten ari garena da, gaurko San Juan hau, ez dela atzokoa, GPS-a markatzen digunetik, geure begiekin ikusten dugunera, badago, tarte ederra, GPS-a markatzen dizkigu parean biak, eta geure begiekin ia ontzi bat ikusten dugu arrozen alde. Baina baliza lehenago, Tirani, etorreko zaio. Hor dago ba, a ver. Mira, Tiran sartu ere bizkaleno. Tiran behalena sartu da. Ziagoan pasa eginda, pasa edo San Juaneko bea mandu. Aia irtera. Irtera, San Juanek azkarrago zuzendu dut. Bai, apitozak endu dizkio ziago, Miguel. Bai, pekatu egin dute ba, Galizian. Eta gaurko gironeken, ia leunen, begira, ziztia gaurrekalaria, San Juanen, konparaketan. Tiranek 957, eta Astillerok aurreko txandako azkaranak, ia 8 gehiago, 956. Arazoren bat badu, San Juango brankariak. Arazoren bat badu? Hogei palai, ez da raunean hasi horreindik? Geldi dago. Ez da hasi horreindik? Orain. Orain txasi da. Arazoren bat edo, beziztiagak, edo jarri ezin edo trapos txikia edo, galdetu beharko dugu. Tiran eta San Juan orain, brankaz. Parean, San Pedro eta Cabo 8 segundoko atzerapenarekin. Tiran aurretik, Lehen ikusi dugu, kanpora, lehenbiziko txandan, eta hontan ere, hirugarren kaletik eta azkarrago joan direla. Eta joan etorri oso egin eta gero, bigarren txandako 4 traineruak, aurreko txandako azkarrena baino, hobeto. Ea ba orain, Tiran eta San Juan eta Tiran. Nik uste dut, datuak ere emango digute, baina haizeak bere egin duela, Miguel, Playoff hori, Sara. Lankideak bai, azkenean, zenbat euneneko dira? 18 Castroren alde. Ara ba. Oiarbide hemen daukagula. 41, 24, 26 Castrorentzat, eta San Pedrok 41, 24, 24. Ederra da, 40 minutuko estropa saioa jo, eta 18 eunenekotan sartzeak. Guk esatea nahikoa Castrok eragozpenak izango zituela, buelta emateko. Bai, bazirudien nahiko abantaia polita zuela atzo San Pedrok, hor, playoffean, baina ezin izan da, gauzatu azkenean, ez da? Ez, 18 zentresima, uste eta urten gure kontra dira zentresima guztik, baina zein kirola da eta hartu behar da bezala. Bigarren ziagogan uste zamaizkitela 8 segundo Castrok eta ja esan dut difentzia onditxe marrazala. Kirol legez, bai horixe. Eta gaurko estropadea buruz zer? Bueno, gaurko estropada ikusten da. Nik usten dut gaurko estropada, baina gehiago osteunien nahi dela jendia pentsatzen, eta San Juan eta Tiran pixkat aldein dute, eta bain bestiak burua beste lekunten uste daukatela. Livia, nola ari da prestatzen osteguneko saio handi hori? Bueno, prestakuntza espeziala ez da izaten, uste gehiena, burukua da, ez da ondo konzentratu eta bere estropa ona iten dugu kontxan, badakigu, honez badu iten ez gala sartuko. Bueno, sorterik onena, Vale, eskarrik. Ta animo. Bai, gerarte. Hor da ba, Tiran eta San Juan 2 segundo orain Galiziarrentzat. Orain barratik atera egingo dira, orain arrarunerako egoera kaskarrago izango dute guztiek. Bat ligan, datorren moraldian.
Hortxe izango dira Pedreña eta Castro. Kolori pixkat emateko, denboraldiari eta zalea mugitzeko eta... Castro rentzat aurrera pauso ikeragarria liga batean edo bestean aritu. Ikeragarria. Egira esfortzu bizian, Ziaboga garaian patroiak. Egira patroiak nola dauden, simel eginda. Zintzela bezala, eta aurreko baten patroi batek izaten zidan, ikeragarri nekatzen zela estropadan. Nekatuta jota maitzen zuela estropada. Tentsioa eta... Bueno, hiperventilatu egiten zuela, eta gero itxasuan eta bar, patroi ere fizikoki, asko eskatzen di estropada. Oso exigentea da, gainerua patroien. Garai bateko patroiak ikusi edo gaur egungo atleta harin hauek ikusi, hori da, 40ko hamarkadako patroi gehienak... Haien maxua ziren. Gilboltxoarekin eta asko Mikel patroi estropadatarako eta arrantzan ere patroi ibiltzen zen jendea. Embarkazio jabea, armadorea eta barkiro estropadan ere patroi ibiltzen zen. Orain San Juani, orain asko engainatuko ditu, lauki zuzen izateak, baino Ziaboga lehenago bilatuko dute. San Juan darrak. Gero, Kabo kokatu da, San Pedroren aurretik, tartea txikia da hor ere, baina hor ditugu. Eta begira konparaketan. Hor Ugaitzek nahikoa esan du, olatu estriborretik. Olatu etzai, zuzen prankati sartzen. Txanda honetako apalena, orain San Pedro, aurreko txandako garailaren denboratan, Astilleroren denboratan. Orain San Juanek eutxi egin behar dio. Orain eutxi behar dio. 2 segunduan da. Ziaboga oso onak eman ditu, nire ustez tiran baino hobeak. Ea orain. Hamba tiran. Bai, ez duago orain bai, orain pekaturik gabe tiran. 14:46. Astilleroak 14:18 markatu du hor, 2 segundo irteren. Kabo Juan eginda. Kabo nabarmen pasada. Eta krobarekin asketatxoa. San Juan izan da, orain bai zuzenduta. Baliza hor. San Juan bostera, Kabo 10 eta San Pedro 12. Bai, lehen balizari, koltxonetako ora igo zaio. Nabarmen, hor, begira. Bueno, aingura igotzea baino hobe izango. Bai, begira, nola egin duen, hor arraunekin. Begira, bandera ere tapatu du. Azken bihazetan asko ikusten ari gara, arraunak, koltxoneta hori joz. Eta Krasik, askotan liga kritikatu egiten da, baina hori, nire iritziz, oso ondo dago. Koltxoneta horre jartzeak, horre treneri guztien die, jota, balitzaren aurka joatzen, ez dela kontu zibili beharko lukete, hori nire iritziz, ona, erabakia. San Juan darren parkatu presidentea daukat hemen, Xabier Arraraz, egunon. Kaixo, egunon. Referentziak zutzu ematen, orain segundu bakarrera, Bai, hor txago dez, urruka, guantxe parian jarri gatidanekin, eta hori, ikusten da, aruntza juteko hango kaleak badirudi bentatxa eskatxoa daukatela eta bengoan bueltatzeko beraz aprobetxetu egin behar da. Tiranekin daukazu hor borroka, ez bakarrik gaurko estropadan, txanda honetan baizik eta sailkapen nagusian ere. Bai, txanda oso burrukatu izaten ari da, orokorrean liga guztia ez. Bilen guria, ala da, joan dan larun batean ondarrabiko estropadan, izugarrizko muga iritsi zitzaigun, denak elkarrekin ginean, eta horren mugara iritsi ginean segundo eskaxetan. Antzekoak gertatzen ari da gehienetan, gaur ere bai, tiran eta gune artean aire izaten burruka hau, eta egia da, latza dala, burrukatu egin behar da bukara nion. Eta argibilik, gaur kaso ez, baina Kabok ere eskuratu dezake posgarren toki hori. Bai, ezin dugu sekulan atzere begiratu egin behar da. Besteak ere areio duko gorrak dira, eta guk dena den gaurko estroparakin gustora gelditzen egea, atzo ez genuen gure egunin onena izan, baina holakotan suertatzen dira, eta haiek ere bai nolabait gaineratu egin behar dira, eta gaurkoan uste egiten nahi gerela. Sorte hon. Eskerrik asko. Iran eta San Juan aurretik, atzerago Kabo eta San Pedro. Begira tiranek, zer egin duen da Kabok ere bai. Pixka bat hori eskatzen du, berez hori eskatzen dio, bai Kabori guztiei, estriborrera gotzea, baina orain tiranek zuzendu egin beharko du bere kaletik sartzeko. 3. kale doa, eta hor batetik metro gehiago egin beharko ditu, eta norabidea San Juanek azken metrotan hobea izango du. Eta horrentxe, esprina prestatzera. 2 minutu pasatxo, 2 minutu eta 10 segundu falta dituzte bukatzeko, ea nork egiten duen eraso. Hasiko dira ritmo altxatzen laster. Txandako azken protagonista, Suso Núñez, buenos días. Hola, buenos días.
Bueno, aquí de momento mandando en esta segunda tanda, ¿eh? Sí, estamos haciendo una buena regata ahí con San Juan y ahora, bueno, pues hasta el final a pelear por intentar ganar la tanda. Yo creo que era uno de los objetivos que se habían planteado los chavales hoy al salir al agua. Sí, eso nos comentaba de hecho el entrenador antes de comenzar esta regata, dar buena imagen y luego también nos comentaba algo de la concha. Sí, hombre, el objetivo claro que es la concha, porque para nosotros con la temporada que estamos haciendo, de entrar en la concha ya pasaría a ser una buena temporada, a ser una grandísima temporada. Sabemos que está duro, pero bueno, nosotros también este año con el trabajo que llevamos de empezar prácticamente un proyecto nuevo de cero, con nueva forma de remar, nuevo entrenador y tal, y los resultados según van pasando las regatas se van viendo mejores. Es el momento de promocionarse. Además en el Facebook, ¿cuelgas en algún lado todas estas fotos que haces por aquí? Sí, intentamos colgarlas todos para que se vea. Y está claro que las redes sociales hoy en los clubes son muy importantes y lo que más vende es lo visual. Suerte para Tirán, gracias. Venga, gracias. Susan Núñez, urrea balio duen ordezkaria. Ordezkari, argazkilari eta gidari. Hori izan behar duen. Sofertzan bintzat, 11 kilometro egiten ditu. Begira gaur ere Tiranek, atzo erlojupekoan, bukaera ikeragarria, egin zuen gaur ere bai, Antzematen da, ez dutzen ari direla hauek. Oso asteburu polita ari da egiten Tiran. Atzo, tapai gaur. San Juan gaur ere ondo. Minutu terdin, 3 segundo, treneru bete-betea, handio, Tirani, atzo harrigarri egin zuten, bukera, Tiraneko. Begira, San Juan darrak ere, berrogeita laupalan, San Juan darrak. Ordoaz ba. Gogoratu bakoitza bere kaletik amaitu behar duela. Tiran, nagusi. Tiran, bai Tiran. 19:46. Estropada handia bikaina egin dute Galiziarre. Eta San Juan orantxe, 6 segundu gehiago San Juan darrentzat. Kabo, bai Kabo. San Juanek 19:42. Kabokia 17 segundu galdu ditu 20:03. Eta San Pedrok orantxe amaitu ditu lanak. Eta San Pedrorentzat 20:12. Asteleroren atzetik gaur Libia. Eta harrituta edo gaur ere Tiranek estropada bukera harrigarria egin du. Astelerorekin 3. balizan 12 zituen galduak, eta bukaeran pentsa 24. Astilerori 12 segundo, luze bakarrean, atera dizkio. Horra David. Begira, nola egin dion. Luzi Tiran, eskaintza egiten familiari, baina ea, nondik amaitu duten hemen guztiek, banaka errepasatzen ari dira epaimailan. Tiran entzat disgusto latza etorriko daba. Ez da enteratu. Bigarren kaletiz etorren, ez du zuzendu. Hori, baiestatzen badute behintzat. Tiran deskalifikatua izango da. Agian, ala dirudi, hor dago beraz albistea, kolpe latza. Estropada ona egin dute, baina... Kategorikoa. Puntuoi begira bai, baina begira esazu, zer den? Zailkapeneko 5. postua dute horiokoan. Gaur, punturi biltzen ez badute, pentsa ezazu nolako zaplasteko. Hartuko du ez usteko ederra, Karo, hori eskatzen zion, lau treneruei hori eskatzen du. Azkeneko luzean, laugarren kaletik lehen bizikora etortzea. Gainerakoek, bere kaleari eutxi egin diote, eta Tiranek ez. Azkeneko GPS-a ikusi dugunen, bigarren kaletiz etorren, komentatu ere egin dugu, zuzendu beharra zeukala. Tiranek 3. kalea zuen. Eta begira, azkenean, hemen utxak larrutik ordaintzen direla beti. Ea ba. Bigarren kalea, bandera gorria. 3. Tiranai zuena berdea. Baina hor, 3. kaletik. Nondik pasaden begiratu behar. Laugarren kaletik. Karo, baborretik utzi behar du. Karo, baborretik utzi behar zuen bandera. Bandera baborretik utzi behar zuen. Araba! Hori da, gehiegi zuzendu. Pekatu latza, David Alvarez lagunak. Despistea. Larrutik ordainduko dute, ze kolpea.
Bueno, iragarkietaragoaz, iragarkien ostean Ohorezko txanda, lehen kaletik Hondarribia, bigarrenetik Orio, hirugarrenetik Urdaibai, laugarrenetik Kaiku. Agur bero bat berriro, ikusentzule zareten guztioi, astear da Ohorezko txanda jaun Andreok, tiran deskalifikatuta erreferentzia San Juanena da 19 eta 52, orain lehen kaletik Hondarribia, bigarrenetik Orio, hirugarrenetik Urdaibai, laugarrenetik Kaiku, ontziak hortxe dira pronto, adierazgarria benetan, Hondarribia eta Orioren enfilazioa, Ibon. Hori da, erabat estriborrera jarria, lehen San Juanek ere, hori egin du, haizeak hortik jotzen du, olatuak ere bai, olatu apurrak, eta hortik, amunarriz da Irakutze Etxeberriaren erabakia. Hirugarren da laugarrenak babes gehiago du. Epaileen armaila, lehiak eta batzordeko kideak, eta epaileak ordenak erne. Kaiku pixka bat atzerago dago, hori ere bai. Hori etorri da, Kaiku behar bada atzerago. Tres dira lauak. Orain Hondarribia pixka bat atzerago. A comerse una advertencia. Ya le está avisando. No, proba. Ahí te ya. Hor daude lauak. Zetentxi hortoztetan, Bai, Hondarribia hurbildu da, irtera puntura, markatu Hondarribia San Juan, eta epaimaitik bizkor esan diote, klubeko ordezkariari, hankia egin behar zutela hortik, bestela, berela jasoko zutela zigo. Echale popa. Estriborrean filatu, Urdaibai ere bai, Urdaibai también. Gutxien Kaiku, segurazki. Quieto, Josemi, más menos hay bandera blanca. Bandera txuria orain. Abantean mutilak. Bai, balekoa. Badoa. Eta inor joan. Ea ba, ligako lau ondiak eben. Estropada asko egin ditu. Ohorezko txandan San Juanek baina, orain eroria da zelkapenean, 5. tokia rekuperatuko du, tiranek ikaragarrizko pekatu egin duelako gaurko honetan, behar bada gero Sara, Suso Nuñezen hitzak biltzea ere bai, zigorraren ostean, ea nolako gorputzaldiarekin geratu diren, aste osorako etorri, kontxako lehia behar bezala prestatzeko, eta ez dute ondo hasi. Ez dute ba. Euren txango ez dute ondo hasi. Kaiku irteran ondo, atzo ere ondo atera zen, Bizkaitarra, tango babesetik gozoari da. Horain nahize gehiagirik ez, Eta hemen Hondarribia, Mikel, gaur 6 aldaketa eginda. Baborrean, Aldai, Ugutz, Bilbao, Iñaki González sartu ditu, Etxebeste, beste, Lehorrean utzita eta Estriborrean, Bizarralde, Mari Eskurrena eta Osertzaldai, berriro lanean dira, beraz, gaur beste 6 aldaketa, ama Guadalupekoan. Segundu batean dira lauak, Begira, zeirudia, Ez dute horrela bukatuko, Ez, larri bili. Erortzen denak, gogotik ordainduko du. Gaur, arrobiko 10. Hori da. Hondarribia. Hemen hori jo, aldaketarik egin gabe. Atzoko kuadrilla bera, pasaden larun batean, Hondarribian atera zuen kuadrilla bera, horrek esan nahi du, Igor Makatzaren apustuak garbi ikusten da, eta nire iruditzen zait, hause izango dela, ostegunean, eta dagoeneko kuadrilla 14 honekin ari da lanean, beraz aldaketa ari gabe. Da, atzo esan genuena, Arinetan, Milan eta Piñeiro Lehorrean dira, eta Errazti eta Etxebeste ere, ez dira gaur arraunean. Bigarren minutura goaz eta begira, Segundu pare batean hortxe dira, lauak. Kaiku babes gehiago izango du, orain handik ateratzean, barratik ateratzean arazo gehiago izango nik uste. Goazen Salsamendiren kuadrillarekin, besteak beste hankekoetan aldaketak. Hori da, 5 aldaketa egin ditu, Horrek usten ditu lehenbiziko planoan bi mutilak lanerako, Estriborrean Elortegi eta Astelarra, Javi Polo, Babor Maztostan sartu du, Horratzon Nandorrua joan zen, eta gaur uste dut, aurten estraineko bigarren aldiz, espaldera gota du. Xavier Zuleika Debarra gaur brankari, Ojeda Lehorrean da, eta Estriborrean berriz, Berza Itzazko eta Toni Montenegro Lehorrean, eta Luis Ángel Salvador espaldan, eta Txapaz hankete. Hemen Korta eta Lakaren taldea, Kaiku,
estropada eremu oso ondo ezagutzen dute, besteak beste Jose Luis hemen entrenatzaile izan zelako, eta gero oso gustoko duelako onuntza entrenamentuak egitera etortzea. Azte honetan bertan eta aurrekoan abuztuan zeharremen ikiragarrizko saioak egin ditu Bizkaitarrak, eta gaur, Salbaino eta Hernando sartu ditu Baborrean, eta Gentza Zubiri Estriborrean. Eta nire iritziz azpimarragarriena, azken estropadetan asteburuero korta, talaka, hankekoak aldatzen ari dira. Eta gaur, zarautzen, igandean hain estropada ona egin zuen hankeko parea, Leandro Salbaino eta Adrián González. Horillo, bigarren kaletik, 3 segundutxoko atzerapenarekin, 350 metro, badoaz hor mugimendu gehixeago dagoen tokira, eta Julen Castrillon ekarriko dugu orain pantailetara, Hondarribiko hankekoa dugu bera. Bai, azkeneko estropada kontxa horretik, eta maten du liga bukatzen dela, baina ez, beste 2 estropada gatuko dira, así que ondo imarko dugu gaur, eta gatzen diren bilak ere, bai. Ez dakit, uste dut ez dura beste traineruik lortu 6 garaipen jarraian, eta Castrok bai lortu ditula urte berian garaipen gehiago, baina kristona da, eta baloratu behar dugu. Guk azkera konturatzen batzutan, baina gero, amendikan hilabete batzura konturatuko gara, seguro indugunaz. Bueno, pixkat konfiantza ematen digu, ez? Bakigulako lana ondo egiten dugula, baina gero beste taldeak ere hor daude. Denak daude kontxa prestatzen eta inork ez dugu zer oparituko. Astrillonen hitzak. Kaiku ere hor da, Gazte eta Zina hor dira. Ea orain bigarren luzean nola aldatzen diren gauzak. 4:28 Urdaibai Kaiku, Hondarribik segundu bat gehiago, Orillok 2 gehiago. Eta 4:28ko erreferentzia hor da, Astillerok lehenengo txandan 4:29ko egin du, Hondarribiren denbora hain zuzen. Eta Oriok 4:41, eta hor tartean Zierbena eta Tiran. Gogoratu gero Tiran deskalifikatua izan dela, estropada handia egin du, bigarren txanda irabazi egin du, baina bukaeran nahastu egin da. Patroia ez du bere kaletik amaitu eta zigor hori hartu dute. Batzutan horrelakoak ikusita pentsa daiteke zorrotzak epaileak, baina araudia da. Araua hori. Bere kaletik sartu da, baina araudia garbi dio, baliza Baborretik utzi behar dela. Beraz, kaleratze hortan ez dago zer esanik. Ez dago aitzakiri, ikusten duzu errepikaldia, takito, garbia da. Ez du utzi Baborretik. Kaikure hor daba gaur, Miguel. 6. minutuan, eta estropadan. Ea usten dio. Orio ere ibili da atzerago, 4 segunduan eta ibili da Orio. Traineru batean biontziak. Begira Tiran, aipatu dugu eta begira bere kamararekin, nunden baliza berde horre, Baborrean behar luke. Eta ez da horrela izan. Horregaitik, zigorra. Zaren, txitu askotan patroia, aztu. Bueno, Urdaibai buruan da, Kaiku eta Orio 3 eta Hondarribia 4. Hori da GPS-ak adirazten diguna. Hondarribiak gogoratu 6 garaipen bat abestearen atzetik, 10. jardunaldian Orio nagusitu zen Samertolamen, eta gero Boiro Zarozko 2 jardunalditan etxean Hondarribian Portugaleten eta Bilbon joan dira jarraipenak bat abestearen atzetik. Gaur ordea, Ohorezko txandan, aurretik dira Bizkaiko ontziak, Urdaibai eta Kaiku une honetan meintzat. Lotu baina, 4 segunduan, 4 traineruak, Oriok 3. denborarik onena markatu du momentuz bai, Iñaki Arostegi egunon. Bai, egunon. Igor Makazagak aldaketarik ez, eta horrek zer zan nahi du? Ez dakit, ez, Bizkaia nik uste daia amairukoa finkatzen nahi dela, Bizkaia denbora bukatzen nahi da, eta azkeneko atzota gaur alineazio berdina atera du bai. Beitu zein ez du duazen gauzak, orain bigarren tokia. Bai, hori ikusten dut, Urdaibaitik 3 segunduta, kanpoako luzen momentutxo baten galditugu 2 segundu, eta orain ikusten dut berriz estropan sartuta gaudela, eta estropada oso nahi den. Estropada ere honetan bezalde, itxura arraroa euki badu, eta beitu gertatu zaion Tirani, Bai, azkenean ikusten dut, pena bada, estropa hona egin dute, eta patroia despistatu ingo zela pentsatzen dut, askotan estropan sartuta daude buru belarri, eta
gauzak kontutan hartu berdia eta akaz bategatik bitu, deskalifikauta. Bueno, sorterik onena eta sorte home bai, klasifikatoriarako, Bale, eskerrik asko. Hor daba Urdaibai eta Orio, Hondarribi, ostera, Kaiku seira, nola aldatzen den luze batetik bestera, estropada ere mua. Hemen Hondarribiarrak, segundu batzuk errekuperatu nahia. Normalean irabazi dutenean eta aurretik izan dira. Eta gaur atzetik. Eta Orio atzetik aurrera, eta ikusten dena da, bigarren kaleko Orio eta Urdaibaien artean begiz bintzat, distantzia handia. Hemendik eta ziago gara aldatuko dira gauzak, Eta Mikel lehen esan duguna. Itxasoa herrio bai, baina hor dagoen olatuzka txiki hori aprobetxatzeko eta 30 pala, 40 pala jotzeko ezin egokia izaten da. Fizikoki oso exigentea. Baina momentu hori pasa da. Hori da, hori kanpoan bada. Momentu hori pasa da. Orain patioak. Bai, eta orain begira, haize ufadatxo bat, honi ikeragarrizko kaltea egiten du. Eta ekialdeko ikutuarekin gainera. Kaiku orain sufritzen, orain geratzen. 6 minutuan horri bili da, eta Hondarribia berriz, orain sartzen, azken minutu honetan. Aizearen kontra, Aizearen kontra. Kaiku sufritzen, Urdaibai errenta babesten, Orio eta Hondarribia hortxe leia zorrotzea. Oso polita txanda. Petronor bandera dugu hemen jokoa. Zoragarria. Ea ziagoan orain. Gaurko giroarekin eta, itxezu irauten da beti, baina gaurko giroarekin eta gehiago. Iranek eta San Juanek lehen 9 eta 47 hori aixa hobetuko dute orain. Berme aurretik. Ziagoak. 9 eta 28. Oriok eta Hondarribiak ziagoa, hon bat behar Hondarribi. Parean. Kaiku ere antxe da. Lan erditan. 9 eta 28 Urdaibai. Hondarribiak 9 eta 42, Oriok 9 eta 43. Eta Kaiku 6. tokira, 9 eta 49. Tartean Tiran eta San Juan gogoratu Tiran. Deskalifikatu izan dela. Hor da Urdaibai, Orio eta Hondarribi bostera orain Kaiku 12. Aldatuko aldira gauzak. Lehen luzean Kaiku 4. kale horretatik ondo joan da, baina orain urrutitik dator. Oso urruti orain Kaiku, eta orain Urdaibaik gauza bat egin dezake pixka bat estrigorrerago, babesa aprobetxatze aldera. Ziaboga eta gero nola hori ala Hondarribiari beste segundu bat sartu dio, Urdaibaik. Eta zena dizu bezatea, estropada urdin kolore hartzen ari da, Bueltakoan nahi baino gehiago sufritu du Kaikuk, Pedro Maria Bandu egunon. Bai, egunon. Zer gertatu zaio bueltako luz horretan, Bizkaitarrari? Bai, eta hor ziagoatan aputxoetek aldo dugu, baina, maniobra da izien txarra, baina, bigarren luzean, hor 10 segundo, holan beste harikiko, bai Urdaibai, hori bere atzetiz etorrela eta aurrera egin duzu. Eta beretan hainko kritiko momentuetan apurka galtzen ari gara eta beste txandakoa norbaite aurretu ingo da segurantzat. Aldaketak traineruan, hankekoak esate baterako, zeren bila dabiltzat entrenatzaiek? Horlaen gabizanean beti probain behar da, bai hankekoa, bai jenten tostan arteko, bai txalupa apitxo finio giltzeko, eta jarritu egin behar dugu lanean, da torren miarronkai neko handia direz, eta ezin dugu errelajatu. Eta Barnelinatik oraintxe bertan esan didatenez, Pedro Mari, San Juan baino okerrago une honetan. Bai, gero bueltako luzea nahiko txarra izan da, eta ikusi dugu batzuk aurretik dozela. Tiran ez dugu kontatuko denbora, bai bestela, igual pare bat txeti duaz. Sorterik onena du nolare, eskerrik asko. Bai, segunduari lotuz, da egoneko 2 segundu, Bitreniru eta gehioko aldearekin. 6 garaipen jarraian Hondarribiak, gaur Urdaibaik baldintzak aprobetxatu eta kolpetxo bat eman nahi du, baina asko falta da, hau ez da bukatu oraindik. 7 segundu Bermeotarrek Hondarribiri, hori 8, Kaiku oso atzean geratu da. Ritmoak eta Hondarribia 36 palan, Orio ere bai, 35 pala da terdi.
Ja, luze arraunean. Orain bukatu egin behar da, balantzarik eta egin ez dezan. Habe, padoa zen, Mikel. Ea, orain, kanpoan nola egokitzen diren. Lehen, bigarren luzean, nik uste dut, buelta hartu, eta han kanpoan 5 minututik 7 gora, horrolaturen batekin edo. Txiki horiekin oso ondo moldatzen da, Gorka berri eta ontzia ondo joan da. Goazen, Bou Bizkaiara. Escúchame solo a mí. Solo a mí. ¡Ay! ¡Síguele! Nola laguntzen duen, Directo, Estibón. ¡Hey! 1 minuto. Ibon. Hay que apretar ahora. Gorputzakin atzean jo. Gorputzarekin atzean jo Ibon Bazterretxeari, Iaz Portugaleten espaldatik eta ibiltzen zen mutila. Horten laugarren tosta hortan finkatu dena. Eta gozatzen, hemen Amurarriz. Hauxe da ba, Bermeotarren momentua. Bai. Zestek ere badakite estutu behar dute. Etortzeko ni nahiago dute, Hondarribia eta Orioren kalea, baina 8 eta 9 segundo, gehiegi iruditzen zait, errekuperatzeko. Hor movimentoa da, Hor bai. Nabarmen. Palakatea dut usteko nahikoa. Cuidado con Orio, cerrarle bien. Begira zer esan duen, hori Gorkaran berri zen, alegia ziaboga irteeran aurrekalariari mesua, pixka bat gehiago eukitzeko. Hor, arriskutxoa izaten da, aurretik doanak, bigarrengoari, 12-13 segundoko aldea baldin badago. Horda ba, Xabier Zulaika, hartu du arraun txikia. 14 eta 35, begira aurrez Tiranen markaturikoan non dagoen. Gogoratu gero Tiran deskalifikatu izan dela. Hondarribi eta Orio, parean, segundu bateko tartean dira bi. Borroka ikiragarria daukate bi horiek. Handator Kaiku. Horda Bizkaitarra. 19 segunduko atzerapenarekin azken maniobra horretan. Eta maniobra ostean Urdaibaik Hondarribiri 9, Hori 10. Bada bai tartea. 3 traineru gaurko giroarekin eta eran dauka Urdaibaik. Urdaibaik orain artean 2 bandera irabazi ditu. Gaurkoa 3. litzateke San Miguel Ligan. Txapelketetan bai. Txapelketetan 3. Dana. Bizkaiko Euskadikoa, Castron Espainikoa ere bai. Eta Kaiku, Miguel, 6-7 minutuan bai, baina gaur ere erori, Gaur ere erori, Bizkaitarra. Kalea ere ez du, honena izango. Aurretik Kabo eta lehenbiziko txandan zein genuen zierbenak. Aparteko brillori gabe jardun dira. Baina Urdaibai aldamenetik doa, 3. Begira, bien arteze diferentzia dagoen, Ibon. Gozatu bestelanik ez orain Urdaibai. Bigarren posturako lehian, Orio eta Hondarribia. Hondarribiak 6 garaipen jarraian. Baina gaur kolore urdina hartu du. Estropada. Olatu gainean, orain, Urdaibai, olatu gainean. Bigarren posturako lehian ari da Hondarribia Oriorekin une honetan. Frantziz González Txabarri, eguerdion. Eguerdion. Gaizki ohituta geunden, Bai, hala da, ez. Baina hala ere, uste dut gaur asteburu hau ere bikaina dela guretzat, ez. Atzoko garaipenarekin eta gaur bigarren postua lortzen badugu, ezin hobea. Erritmo bizia natea da, Laurak eta zaretegia esan ritmo nahiko altuan, baina gero Urdaibaik hartu du estopadaren burua eta orain arte momentuz ez du utzi. Bai, hala da, ez. Ikusten dugu gaur Urdaibai nagusi dela, ikusten dugu estopada bikaina egiten ari garela eta hor gaude beste guztiok. Hor lehian, bigarren postu horren bila, Oriorekin gaude, nahiko pagrekaturik ea bukaeran lortzen dugu. Julen Castellonek esan digu, guk bakarrik ez, denak ari gara kontxan pentsatzen. Bai, hemendik aurrera ja bai, ez, ja asteburua bukatu ondoren, denak osteguneko sailkapen estropada horri begira, ea horrere gauzak ondo egiteko eta behintzat 7 horietan sartzeko. Sorterik onena. Eskerrik asko. Bermeotarrak eusten eta errenta zabaltzen. Bigarren posturako dago bai leia. Gaur Bermeotarrek asmatu egin dute hemen zierbenan, Ibon. Hori da, eta aldaketa asko egin da, Post aldaketa egin da. Azken 3 estropadak
atzoko erlojupekoa, Portugaleten gaur 8, Hondarribian estropada oso onak egin ditu, Urdaibaik, bikainak, eta gaur horrek saria izan dut begira. Beste segunduana, eta olatu hori aprobetxatzen ari da. Hor dagoen olatu txiki baino aprobetxagarri hori baliatzen ari dira. Begira, Hemen Amunerri. Hori irabazi nahi. Hemen, horren garrantzitsua, San Miguel Ligako puntuekin konparatuta, baina erne, patroien zelkapenari begira ere, gaurkoa, garrantzitsua izan daiteke eta. Kaixa sarian Irakoitz Etxeberriak 17 puntu, Aranberrik 16, bate daki gaur nola bukatuko dugun, eta agian aldaketa ere etorriko da. Oso azkar dator Urdaibai, Orain Hondarribiak, hori, beste segundu bat kendu dio, nola bukatzen den. Eta Kaiku era bat erori da. Ia minutu erdira doa, Kaiku. Kaboren atzetik, zentsa. San Juan da Kaboren atzetik. Errekorrik ez du ditzago. 11 segunduko arrentarekin. Hondarribi bigarren, hori tartetxoa sartu dio Garbi orain Hondarribia. Orain traineru bat, Hondarribiak hori sartu diona. Eta argi bukaeran, Baliza horretik uste esatela patroiek. Begira bakoitza bere kaletin nola datorren. Urdaibaik duen enfilazioarekin ez dirudi pekatu egingo duenik, Seguru gainera, Salsamendi eta Larra aurkoak ematen izango direla, inor despistatu ez dadin. Pentsa, Asko fikatu dira orain postuak, Liga dagoen bezala Hondarribiak olako pekaturi mate egingo balu, Despiste sistren batek, zer ondori izan ditzaken. Urdaibai aurretik, Petronor bandera, Bermeotarrentzat. 32. edizioa du, Bou Bizkaia, bai! Urdaibai nagusi Petronor banderan, 19 eta 17, Hondarribia bigarren, hortxe dira, hori. Orantxe hori jo, azkenean 9 segundu sartu dizki Urdaibaik Hondarribiri eta hori 13. Handator orain Kaiku Zurinagaren aginduetara. Horta Kaiku, bai! Bere kaletik hau ere. 34 segundu galduta, badu Jose Luis Kortak, zer pentsatua, Gaurko honen ostean begira, Polo Bera, Arraunlariak, hauek alderantziz, esango dute, bai, Liga Hondarribiarentzat da, ondo irabazia gainera, baina hemen garagu. Unerik onenean, onenean edo une oso onean bintzat, kontxatarian, heldu zaie. Azken lau estropadetan esan dugu estropa onak egin dituzela, ia Hondarribia eta hori jo adina ibili direla, edo gehiago hori baino, eta begira gaur, saria. Etorri zaie Bermeotarrei. Eta hemen gaude, Asier Beitia ordezkariarekin, lehen da bizi, zorionak. Zorionak, eskerrik asko. Iritsi da azkenean, hainbeste esfortzuen ondoren, eta azken estropadatan maila ona erakutsiz, esan dakoa iritsi da. Beste garaipen bat? Bai, ustailan azkanegoko aztien irabazidun nojan, Dabitu, hilabete pasada da lortu du 3. Hilabete pasatu da, baina egia esan Hondarribia nahiko finibili da. Bai, ongi. Gaur azkanien 10 segundu atatxagu, diferentzi gutxako oso nazetako klasifikatu izatarako eguenarako oso ona da. Hori esan behar nizun, sailkapen estropada ostegunean, kontxarako sailkapen estropada eta emaitza honek, zeharo motibatuko ditu, mutilak. Bai, mutilek gogua zegoen honetan egunetan. Ni pentsate dut honeaz garaipenea zunio gogo handia azungo dizela klasifikatu izara eguenan. Zelan zabiltzate prestatzen, klasifikatoria hori? Ondo, mutilek oso posi daude. Uste dut, aurten deusten badan kontsako ikurriña Bermiora, ez da bere. Gaurko estropadan nahiko argi gelditu da Urdaibairi oso ondo ematen zaiola itsasoa, Gaur oso ondo, dana urten dozku ondo. Eta, da 10 segundo horrek oso importantea dira mutientzako. Egia esan alde benetan handia bada. Bai, 3. luzin ja apurtu du estropadie, da, hori oso ona da. Zei gozatzera, zorionak, eskerrik asko. Eskerrik asko, eta Aupa Bermeo da gora Urdaibai.
Hor da ba, Bermeotarren posa, eta oso momentu garrantzitsuan heldu da hauentzat. Liga aspaldi erabakita zegoen, eta Liga Hondarribiak irabazia du, nolabait matematikoki ez, baina argi dago, pekaturik egiten espadu azken bietan, hau da, deskalifikazio pare bat edo espada, hortxe du. Baina, gaurkoak Urdaibeirentzat balio erantsi badu, Ibon. Hori da, azkenean azken estropadetako lan on horrek saria izan du, eta honek kontxa prestatzeko asko lagunduko dira. Kontxa fizikoki ondo egon behar da, teknikoki ondo egon behar da, baina batez ere taldeak batuta egon behar du, ilusio puntu hori sentitzea garrantzitsua da, taldea irabazle txapeldun onena sentitzea ere bai, eta alde hortatik dudik ez, gaurko bandera honek emango dio patxara puntu bat, eta bultzaizo bat emango dio Urdaibeiri. Eta zailkapenean, hemen datuak ikusi dituzue, nora joan zaigu gaurko honetan Kaiku urrutira, eta begira hemen, hori Salsamendiren besoa izango da, seguru asko, bera ere hurbildu eta mutilak zoriontzera. Bai, horren ondan. Hemen da. Jon Salsamendi bera oso posik, entenatzailea, keinu ere bai. Eta hor daba, Bermeotarren posa, gaur hemen Zierbenan, Petronor bandera irabazieta gero. Eta zailkapen nagusian Hondarribiak 185, Urdaibaik 167, hirugarren Orio, laugarren Kaiku, begira, hor da datua. Begira nora joan den tiran, Suso Nuñezi egin behar diogu elkarrizketa, patroia urruti da eta harekin ezin hitzekin, baina ze pena izango duten. 5. posturako horrelako estropada egin gaur, eta azkenean deskalifikatuak izan dira, eta 7. tokira zelkapenean alde ederra dago. 2. denborarik horrena markatu dute, 19:46 eta 25, kaleratzerik izan espalitz, 2. ziren kronoarekin, bai, hori da. Eta beste datuak ere bai, patroien zailkapenari dagokionez, aldaketa izango da, eta Irakoitz Etxeberria izan da nagusi hor orain artean, baina orain Gorka Aranberrik hartuko du hor burua. Gaur Alfonso Diazi 3 puntu, Endika Perezibi, Gorka Aranberriri 1, eta orain Aranberrik 17, Irakoitz Etxeberriak 17, Ormazabal eta Endika Perezek 16, gero Zurinaga da 10 punturekin, 9rekin, jarraian Amunarriz eta Alfonso Diaz 2 estropada gehiago falta dira, Bermeo eta El Corte Inglés, eta hor erabakiko da zelkapen hori, zelkapen nagusian ordea. Hondarribia da errege, Hondarribiarentzat da aurtengo liga. Eta hemen, Frantziz daukat aldamenean, zorionak izan ere liga matematikoki irabazia dauka Hondarribiak. Bueno, oraindik matematikoki ez, kanporatzerik balego. Okerrek handiek ezean. Horrela, bai, bueno, ez diferentzi nabarmenarekin, eta horrelako desastre handi bat, ondamendi bat gertatu ezean, bai, ez, baina, bueno, handik estropada horiek jokatu behar dira, eta hortara gure honena ematera joango gea. Ez dezagun hori espero, baina nahiko ondo eta ondo bideratuta dago sailkapen nagusi hori, aldea zuk esan bezala handia baita. Bai, hori da, ez gaurko, bueno, asteburu hau ere bikaina izan da guretzat, bi, bueno, orezko postua lortuz, bandera eder bat eramanez, eta gaur 2. postu honekin, bueno, 23 puntu, eta, bueno, lehengo asteburuko abantaila mantenduz. Egutegiak horrela aginduta, Bizkaialdean eman duzu astebukaera, atzo bandera eramantzen duten, gaur 2. tokia, balantzea ezin hobea da, eta guztiz ere ez da? Markatu. Balantzea, asteburukoa? Bai, balantze bikaina, ez, esan duguna, ez, bandera bat, lehen postu hori, 2. postu bat, bueno, hobetu daiteke beste 2. bandera batekin, baina gaur ezinezkoa izan da, ez, Bermeok eraman du, bueno, ikusi dugu gaur indartsuen nahi izan dela, eta zoriona beraientzat. Claro, atzo herrian harrerarik etzizueten egin, eben Bizkaian egin duzuelako gaur zerbait daukazu antolatuta herrian? Bai, beti gaina igandetan egiten dugu, naiz eta estropadakan izan, harrerak beti igandetan egiten ditugu, herriko estropada ez baldin bada. Bueno, Frantziz, zorionak eta gozatu. Bale, eskerrik asko. Hor da beraz Hondarribiaren posa, eta hemen Bermeotarren lana olatu txiki horiek ederki aprobetxatu dituzte. Gaur estropada oso sendoa egin dute Bermeotarrek, eta esan daiteke Donostiako banderaren atarian San Migueliako lehen 2 traineruak
puntu bat gorago daudela. Batek esango du ligako erregulartasun hori haren alde doala, Hondarribiak. Besteak esango du egun berezietan, txapelketetan, hor daudela. Hori da. Beraz, ematen du, eta errespetu guztia noski besteei, hori hirugarrenari, Kaikuri, beste guztiei, baina ematen du hauek zertxo bait gorago ditugu. Eta egin behar denean egin dutelako Hondarribiak zer esanik ez, zema famatu dugun, merezi duelako ze urte daraman, 12 bandera eta bar, eta Urdaibairen alde edo Urdaibairen indargune bezala esan, egun seinalatutan egiten duela, eta beste kontu bat, Jon Salsamendiren 3. urtea da, hau Bermeon, eta aurrerako pitan, irailean, hasiera esan zuen, nire helburua liga bai, beti espekulatu gabiliko gara, baina irailean ondo egon nahi dugu. Eta gero gainerakoak, Kaiku ikusi da urruti, eta Oriok puntu bat falta duela. Orain, kontxa da, gainerako estropadekin alderatuta, ez dugu izango zerikusirik ez daukala, baina oso ezberdina da. Eta hor txanda ezberdinetan joan daitezke eta segurazki joango dira, eta beti diogunanik. 12 segundu azpitik den traineru guztiei, aukera errealak ez zientzia fikzioa, ematen diet kontxan aukera gizateko, eta nik hor, Kaiku ez, baina Orio, suertearekin lagunda baldin bada, sartzen du. Hori eman behar zaio hori, beste aurten ere garaipenan lortu dituelako, eta gero Orio eta Donostiako bandera lotura hori, eta hor dago palmaresa eta historia, hori beti kontuan hartu behar dela. Hori da, bi bandera bai, eta gero Euskadiko txapelketak etxon da estropa honak, irregular ibili da, eta dabil Orio, baina une brillantiak izan ditu, eta kontxan hainbeste gauz ikusi bai ditu, eta ea, zer gertatzen zego. Elastiko zuria, begira Gorka Aranberrirentzat. Urrutitik etorrita, zeren dituen 17 puntu hauek gehienak abuztuan lorturikoa dira. Atzo ere 3 emantzizkioten, pentsa, azteburu bakarrean, 6 puntu pilatu ditu. Hor, Garagardo botila erraldoia. Nojan azkeneko, aztetuko zuten bandera, Mikel, hauek, erlojupeko hartan. Begira, getxoko estropadaren ostean, Gorka Aranberrik 6 puntu zituen, eta orduan irakoitzek 15. Hilabete batean nola aldatu diren gauzak, Ibo. Hori da, horrek izan nahi du. Behiakita honetan ere, Okerer arte, ez dagoela esertxo ere erabakita. Eta Petronor bandera, Bermeotarrentza! Ia ez egin dio, baina azkar. Zeharpegita nola ari diren ospatzen, Harrapatu eta ederki astindu du Gorka Aranberri. Bandera gozea ere bazen hor. Bueno, eta arrauntzalearen zat dizgarri bat baita ere. Donostiako banderaren atarian, Hondarribiaren erakustaldi handi horiek etorri dira, 6 garaipen bat abesteren atzetik, liga ere deskalifikaziorik ez bada haientzat eta, baina orain Bermeotarren garaipen honekin eta beste saltxa puntu bat. Hori da. Donostiako banderaren atari. Bi hauek nik uste dut pare-parean daudela. Azkeneko estropadetan, berriro izango 3 estropada bikain egin ditu Urdaibaik, Hondarribiak ere bai, noski, berak eraman ditu banderak. Eta, ez dago ezartxo erabakita. Gora Arraunak, hor da Bermeotarren posa. Gaur estropada handia egin dute. Eta gainera joan eta etorri denetan asmatu dute. Hori, 3 luzeetan azkarrenak izan dira, eta uste dut arraunlarik kombinazio sekula atera zuenakin, pentsa peina eta aztelarra berarentzat ere. Horretin nola joan den, Nandorruak gehien bat aurten Miguel kontrankean ibilidu, gaur espaldara pasata bandera, zulaik ere sartuta, Salvador ere espaldan gaur. Eta horren ikusi behar den beste gauza bada, kupoa direla eta ez direla, eta horren muga batzu markatzen ditu ligan, baina Donostiako banderari begira, entrenatzaileek ez dute, burua uste hori, eta hor duten guzti hori kudeatu behar dute, eta agian, hortikan ere etor daiteke, errendimenduan aldaketatxoren. Gorakada bat, Urdaibaik Hondarribiak, Oriok ez dute alako arazorik izan, edo alako baldintzarik ez dute izan, eta hauerek alde hortatik ere, aldeko izango dute. Orain, entrenatzaileek izango dituzte burua usteak, ze mutil jarri, ze 13 osatu, seguru, galdetu, bakarren bati, aurreneko iruritako esate bateako, Hondarribiari eta Urdaibairi, eta bereiek ere, zinez eta penetan ez dute jakingo segurazki,
ze amalauko, ze amairu mutil jarriko dituzten abantai. Eta batzu sentituko dira titular peto-petoak, baina beste batzuk ez. Hori da, eta horrek... ontzi garailetako partaide izan. Hori da, eta horrek ez dutzera ere behartuko ditu, baina hor, muga ere bilatu egin behar da, Titular finko-finkoak, titular finko-finkoa ez denak sentitzen duenean titularra dela, horrek ere, azkenen sartu nauk. Eta hori bezpera baino, azte betelenago, 2 egun, aztelenetik sentitzea eta nik uste dut ona izaten dela. Baina hori, badakizu, entrenatzaile bakoitzak bere liburuzka izaten du, eta ez gara hor sartuko. Begira, bermeotarrak, zale batzuk hor dituzte zubi gainetik, eta aiei eskaintza, gora arraunak berriz, begira, Hondarribia, ligako nagusi, Bermeo hemen irabazle, Petronor banderan, Hondarribiri 9 segundu sartu dizkio hori 13, eta ipatu behar da, deskalifikaziorik izan espalitz, gaur tiran bigarren izango litzatekela, eta hemendikan gure elkartasuna tirango mutilei batipate patroiari, David Alvarezi, seguru momentu txarra pasatzen izango direla. Mine izango dute, emaitzaren gatik eta gertatu denagatik, baina kanba dozek nik uste dut gaur Lolas egingo duela. Tiran, asko ikeragarri, atzo ikeragarri barkatu, eta gaur ere, asko eta asko ebili delako, eta bukaera bikainarekin. Bueno, Jaun Andreok, hauxe da gaurko egunak ekarri diguna hemen Zierbenan. Ostegunean, non izango gara, Ibon Gaztañazpi, Donostian, zertan, bazkaltzea jungo algea, egun pasa edo... Ez da egun txarra horretarako, afaltzeko ere ez, eta niretzako urteko arraun, bete-beteko arraun egunik politena izaten da, osteguneko. Zailkatze estropada, emakume eta gizonentzat Euskal Telebista 4:00 hazitan izango da. Programa berezia, gero 5:00 estropada hasiko da bera, multzotan banaturik, emakumeak, gizonak, saiatuko gara beti bezala zuei datu sorta hori ematen, irudirik onenak eskaintzen, jarraipena, informazioa kai aldetik, Donostiako banderak hartuko di orain erreleboa, San Miguel Ligari, eta ea Saragandara ere erabate pizturi dugun estropada garrantzitsu horren ataria. Beno, galdetu behar nizun, ea nire jun naiteken Baskari horretara, izan ere bertan sailkatza estropada horretan lan handiko eguna izango dugu denok. Baskari harina izan behar da, Bai, oso estropadaren aurretik, harina eta urarekin bakarrik. Nork ordaintzen duen kontua hor? Hoize, bueno, nagusiak ordaindu beharko du, ez da? Bueno, moldatuko gara, jarri dugu, menu merkea jarri dugu eta... Bueno, hemen ordezkarien armaia honetan Zierbenan, Petronor bandera honetan, sekulako berotegi efektua ordezkarien armaia honetan, hori ere esan beharra dago, eta irudi batzuk azpimarratzearen, tiran darren etxipena, deskalifikazio hori tarteko, Samerto Lamuduko agurra, hain justu ere, eta ondoren Bermeotarren poza, jakina, 3. bandera, eta sasoiko daudela kontxarako, eta... Hondarribia ere nahiko posik eta balorazioa ona eginez, bigarren astebukaera honetan, bigarren toki hori lortu dutelako. Gainera, gauza bat esango dizuetek, gaur Asier Beitiak hitz egin digu, eta presidenteak Aranburu jaunak esan digula, langa jo hainbestetan, eta azkenan gola sartu dutela. Bueno, ondo daba, 3. bandera hortxe da, eskerrik asko Sara, eta zuei ere bai, Ibon, indarrak hartu, eta ostegunen arte. Beharko ditugu eta ez da jakiten kontxan gainera sekula zer pasatuko den. Bazpare gu preso hango gara. Oso ondo, eskerrik asko lan talde osoaren izenean eta ondo amaitu igandea. Ondo bizi.